magikoan. Autobus magikoa, okindegian. Ea ba, palanga bolingarekin konektatua dago eta bolinga balingarekin. Oh! Beti berdin gara. Bernea amaitu orduko txikiskopioa izorratzen zaio. Autobusa. Zer egin behar dut zurekin? Prest zaudete entxegurako? Muskiri gustatuko zaio. 1, 2 eta 3. Primeran! Zerbait falta da hemen, baina zer? Ia amaitu dut kimikako esperimentua. Etxeko lanak egiten ari zara orain ere? 3 gauza nahastu ditut. Ura, area eta porlanak gauza berria lortzeko. Hormigoia. Badakit zer falta den. Tarta! Egondokoa egin dugu, tarta astu zaigu. Nola ospatuko dugu Andereñoren urtebetetzea tartarik gabe? Ze desastrea. Bai, oixe. Egunon, txikiak. Berdin, Andereño Kizkurne. Ikusten dudanez jakinean zaudete. Neuk ere pena hartu dut. Autobusak ez du ibili nahi. Beraz gaur ez dago kanpo ekintzarik. Ze pena. Gaurkoa kimikakoa zen. Lasai, Andereño Kizkurne, ez dio axola. Dena prestatuta neukan okindegira joateko, baina... Okindegira? Okindegira? Ze lotura dauka kimikarekin? Okintza ere kimika da, Ralfi. Nire esperimentuan bezalaxe. Gauzak nahastu egiten dira berriak egiteko. Goxoagoak jakina. Okindegia kimikako lantegitxo bat da. Bakarrikan pastelak egiten dituztela. Andereño Kizkurne, zera hilabeteak egon gara kimikako irteera honen zain. Bai, bai, alaxe da. Eta zera, uste dut gure ziketa erabatekoa izateko ikusi egin behar dugula kimika lantegi bat. Ara, Carlos, zuek ere ala uste duzue? Tira, nik beti bultzatuko zaituztet, arriskatzera, kale edo bale, baina usartu. Autobusa ondatuta edo ondatu gabe, okindegira! Ongi! Ez ba. Tira, ez da inbesterako izan, ez da ala? Agian bai. Itzela, nola lortuko dugu tarta bat gure neurri honekin? Eta nola sartuko gara okindegira? Txikitu garelako ez gara dibertsiori gabe geldituko. Orain badakit nire galderaren erantzuna. Sale mio, integrala, nire pudina, karamellozkoa. Busa! Bai, lastana. Busa hartuko dugu etxerako. Agian txikiskopioak huts egin dio, edo agian antimetroak. Muski, ez dago txokolatezkorik. Bere gogokoena da. Gainera, txikiegia gara tarta bat erosteko. Zer egingo dugu? Eta geuk egiten badugu bat? Txantxetan ari altzara. Eta nola ba? Hori da! Benetako kimikako esperimentua izango da. Baina nola egingo dugu Andereñok ikusi gabe? Bidali egin behar dugu okindegitik. Andereñoek ez dute autobusa bakarrik uzten. Andereño Kizkurne, gaizki aldabil txikiskopioa. Ez dakit horrena den, ala himnoskopioarena. Zer ba, Carlos? Ez, zeragatik, autoen pieza denda bat dagoelako hemen alboan eta zeran... Carlos, bikaina ideia. Sinetxi egin du! Muski, zure kargu aurrak.
Hau dukau. Oraintxe arte! Tira, Muski, guazen! Figaro, lirola. Opilekin berriak. Figaro. Oh, pantxikaren bibotea. Tximeletak nire sukaldean, zatozonan. Azkar, eskutatu horratzean! Baina, nora joan da? Itzuliko naiz! Illa harrapatu gaitu. Tira, az gaitezen lanean. Gai ezberdinak nahaztuko ditugu oso bikain eta gozoa lortzeko. Urtebetetzeko tartari goxoena! Ea, aurreneko lana osagaiak bildu eta pixatzea da. Ralfi bi arrautza, zuk guanda, katiluka da azukre eta irin mordoa. Muski, goilaraka da gatz eta tartariar krema. Kisa, esnea erruz. Fibi, gurina. Arnol, sodio bikarbonatoa eta Dorozian, zuk zaindu atea eta distraitu andereñoa itzultzen bada. Beno, eta zerekin behar dut nik? Txokolate bila joan beharko dut, bai! Hemen daude bilen osagaiak. Ara, hau iesi doa. Eta bat, eta bi, eta hiru. Utzi pasatzen, bikarbonatoaren erregeari. Arnol! Begira! Zer begiratu behar dut? Kimikari aparta zara! Burbuiak egiten hasi da ozpina, bikarbonatutan isuri denean. Badakit, espatulaz baliatuko naiz. Oi! Primeran. Azukrea zalantzarik gabe, nire osagai gogokoena. Ez da erraza izango. Ai! Oh! Mila esker, Ralfi! Oh, Phoebe, lehengo eskolan ere baldarrutxa zinen. Ona! Ai! Bildu ditugu tarta egiteko behar ditugun osagaiak arrautzak ezik. Non dago, Ralfi? Geldi hor! Harrigarria benetan. Ze gertatuko ote da, bikarbonatuari ozpin zorrotada bat botatzen badio. Isuri eta ikusiko duzu, Dorozian. Andereño kizkurne, azkar itzuli zara. Zoritxarrez mekanikariak ez daki karbukartolez tutik ere. Beraz nola zaudeten ikustera etortzea pentsatu dut. Aizu, Andereño kizkurne, lagunduko aldidazu esperimentu bat egiten. Ez da txarra bera? Piskatxo bat gehiago, segi botatzen. Ai, sekulako lantegia da hau gu bezalako ipotxentzat. Ez kexatu, Arnol. Ez kexatzeko diozu? Isilik egon banintz. Txikitu egin gara berriro. Hau da hau! Zer egin behar dugu orain? Ez genuen besterik behar. Honelakoak gertatzen dira pieza akastunekin bidaiatuzkero. Ideia bat bururatu zait. Berehala nator. Itzela, eta orain zer? Aizue, begira hauei. Wow, non aurkitu dituzu adreilu hauek? Ez dira inolako adreiluak. Tori! Ara, gatza data. Lagunak, diamante bat aurkitu dut. Begira nolako distira duen.
Nik beste bat aurkitu dut. Nik ere bai. Aberatsak izango gara! Aberatsak ez, gozoak, azukrea da. Enekien azukrea onelakoa zenik. Handiak arenean erabatekoak diren gauzak? Ezberdinak ikusten ditugu txikiak arenean. Ea, lagunak! Tarta egin behar dugu okina ohartu aurretik! Gatz pixka bat? Azukre dexente? Vainilla zotza! Ze arraio dugu hor? Orain irin pixka bat. Ezin dugu irin hau erabili gauzatxo batzuk dauzka? Ez dauka ezer. Honelakoa da irina gertutik ikusita. Irina ere gai ezberdinez osatuta dago. Ez dut ikusi dudana. Ez da posible. Ezin ezkoa da. Hori data, jarraitu irina botatzen. Eta orain denetan osagairi goxoena. Txokolatea! Ara, txokolatea nahaztean kolorez aldatu da. Jakina ba, Kixa. Baina oraindik ere ikusten da zer den txokolatea eta zerrez. Orain likidoa behar dugu. Eutsi ondo, lagunok! Eskerrak esnea ematen duen. Kruasan mingotzak, tximel eta txatxu hoiek dira. Oh! Operadorea, jarnazazu intsektu izurritegikoekin, agudo. Eta orain esperimentuarekin jarraituz, arrautzak! Bai, esnea izurtzen, hori da. Eta orain berriz, arrautzak ekartzen. Ez duzula tximeletarik horrelakorik egiten ikusi? Ni zer? Aizu, hori zeu! Gatza, azukrea, irina, krema tartariarra, esnea, gurina, arrautzak, txokolatea eta bikarbonatoa. Sakatu, muski! Andereño kizkurne, harrigarria dela kimika, baietz? Bai horixe, Dorotian. Besteak zertan ari diren ikustera noa. Ez, kizkurne itzuli da. Agudo, Dorotian, asmatu zerbait. Bizkor asmatu zerbait? Aizu, andereño kizkurne, zer gertatuko da bikarbonatoa eta ospina botila honetan nahasten baditut? Jakiteko modu bakarra dago. Ui, hazen asmasa. Eutxiko diazu? Erreakzio kimiko bat da. Puxika? Wow! Zoragarria, bai horixe. Ene, ikusten alduzue hori. Bikarbonatuarekin eta ospinarekin gauza berri bat sortzen da. Puxika puztuarazten duen gas bat. Gurpil bat airez puzten denean bezala? Aipatu duzunez, autobusak gurpil berriak behar ditu. Zenbat baliote dute. Galdetzera noa, mil esker gogorazteagatik. Horregatik. Bejon deizula, Dorotian. Ez, enago zoratuta! Agian nire okindegiak tximeletak erakartzen dituelako da, besterik gabe. Orduan eronek usatu beharko dut. Nemesie! Orain osagai guztiak nahaztu behar ditugu. Wow, horretarako bada espadako irabiagailuak beharko ditugu. Ideia bikaina, irabiagailuak! Dena nahaz egiten ari da. Beste osagai bat ere gehitzen ari zaio. Zein da? Airea, irabiagailuen bitartez ari da sartzen. Osagai guztiak gauza berri batean ari dira batzen. Tarta, orea izena du. Baina, andereño kizkurnek galdetzen badu? Kimika da!
Okinak eta kimikariak antzekoak dira, biek osagaiak neurtzen dituzte. Eta gero nahastu gauza berri bat egiteko. Ezberdintasun batekin nik nirea probatu egiten dudala. Entzun duzu, Ai, ikusten bagaitu. Urpekuntzia urpera! Bai goxoa, baina noiz egin dut nik hau. Agian, tximeletak. Erotzen hasi naiz. Eta orain ontzira pasatu. Ez, lorrera ez. Tra la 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 la. Zer ari da gertatzen? Zergatik egiten du bapatean hainbeste bero? Agian zorua sutan dagoelako da. Esan behar dizuet azken osagaia gehitu zaiola. Berotasuna. Carlos, zer esan nahi duzu? Bai, labean gaude. Beraz... Erretzen ari gara! Lagundu! Itxaron pixka bat. Ametxetan ari ez banaiz, tarta baten barruan gaude eta labe gori-gorian erretzen ari gara. Nire lehengo eskolan, ez genuen berorik pasatzen. Beno, behin naire egokitua izorratu zenean. Kiskali egingo gara. Tira, teknikoki ez, baina hor nonbait zabiltza. Nire irudimena da, ala ozeko aztiko latorrizko gizona da hori. Zer gertatzen zaio muskiri? Egun beroa gaurkoa. Andere jokizkurne! Bero babesleari ematea aztu zaizu, muski. Hau beste gauza bata? Bai, horixe! Mil esker, andereño. Nik esan ohi dudan lez, ezin baduzu beroa jasan, irten labetik. Ados, baina nola? Begira, orea mugitzen ari da. Nire ikerketaren arabera, bikarbonatoa burbuilak egiten ari da. Oh, orain zer? Orea ez da bultzaka dabilen bakarra. Zer da zarata hori? Lurrinarena da. Oso ondo esana. Berotasunarekin oretan dagoen ura lurrintzen ari da. Burbuilak egiten eta azten. Orea, gogortzen hasi da. Tarta, eginda! Atalen usain gozoak batuta. Tarta berri eta bikain batean. Bezero bereziren batentzat ariote da okina tarta hau egiten. Aiene, gure tartarekin batera irentziko gaituzte gu ere. Azelana gu digeritzen, Arnold. Eta orain? Ora. Nik esan ohi dudan lez, zenbatetan aste handiagoa irten bideo bea. Gureak egin du. Itxaron, badakit zer egin. Gelditzen da bikarbonatorik? Mordoa! Ozpinik? Sagarrarena ala artoarena. Sagarrarenarekin moldatuko naiz. Zertan ari zara, Dorothy? Hemendik irten behar dugu. Tira, bikarbonatoa, gehi ozpina, berdin. Hemendik ateratzeko behar dugun gaz presioa. Dorothian kimikari bikaina zara. Mil esker, Carlos. Tira ba, bizkot. Eta orain? Alde nire tartatik! Jojo, lartu dugu! Irten gara! Alde nire dendatik! Uf,
Azkenean ere konpondu dut. Nork pentsatu behar zuen ginkibela zela. Baina urrak, zoragarria da hau. Ez dakit zer esan ere. Hau ez da dena andereño. Oraindik ere onena falta da. Onena falta dela? Oh, zerrote da ba. Aurrera, Arnold! Banoa! Ne, bada, nondik atera duzue tarta bikaina hau? Esan da ere, etzenuke sinetxiko. Okinak eman digu. Tximeletaren batek ondatu omen diolata. Egia esan, ez diagu sinetxi. Nik esan ohi dudan lez, kimika oso erraza da. Autobus magikoa, mesede? Autobus magikoa? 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 Mesede? Erantzun autobus magikoa? Irin pixka bat, arrautzak eta olioa, donutxak einda, deus batean. Oh, azkena! Ha-ha! Nire pastel guztiak egunekoak dira. Ha-ha! Aiba! Hau alda autobus magikoa filmatu duten okindegia. Ha, bai, hauxe da. Primeran egin nuen tenorearena. Hala dio opera aldizkariak. Itxura ona dute. Donus bat jokatzen dizut ez jakin zein datu garrantziko ez duten aipatu. Zer? Ezinezkoa. Irandu egiten nauzu. Onartzen dut. Zera... Et? Dorozian, gaztetxoegia dela horrelako esperimentuak egiteko? Andereño ondoan zuen eta... Mundu guztiak badaki, heldu batek egon behar duela aurrean esperimentuak egitean. Eta betaurrekoak zera matzan. Aha, bi donutxera igoko dugu. Bale, zera da... Ez esan, batzuk sustantzia kimikoak kaltegarriak direla uste dutela? Batzuk onak dira. Zertarako erabiltzen diren da kontua. Ongi, ongi. Irura igoko dugu. Ederki, bada... Itxaron ez esan. Gauzak gaiez eginak daudela esan dugu, baina ez ere ez eginak dauden gaiak? Ez, badakit atomo izeneko zati txiki ez eginak daudela. Eta atomoek are eta zati txikiago ez. Eta bare, zera da... Itxaron. Uste duzu gatzak eta azukreak ez dutela, ez adreilu ez diamante itxurari. Mikroskopiorekin bai, oso gogoko ditut mikroskopioak. Adarra jotzen ari zara. Dendako donuz guztiak ez dakizula zeuk ere, zein informazio isildu duten. Ez duzu esan zenbat urte betetzen dituen andereñok. Zer? Zenbat urte? Joiokoni harpa! Papurrak baino ez dizkidazue utzi.